Euskal gizonon eskutitza berdintasunaren alde eta emakumeenganako indarkeriaren kontra. Eskutitza hau sinatzen dugun gizonok badakigu gure gizartean ez dagoela berdintasunik emakumeen eta gizonen artean. Ez harremanetan, ez eta botere banaketan, eta emakumeak gizonen menpe daudela. Ondorioz, gizonok hainbat privilegio dauzkagu. Aisialdirako denbora gehiago, esparru publikoan, politikan naiz ekonomian botere handiagoa dugu, eta emakumeen etxeko lanaz eta zaintzaz gozatzen dugu. Aitzitik, gizartean eredu izan den tradiziozko gizonen eredu matxistak ez gaitu asetzen, eta gainera gure izaera garatzeko prozesua baldintzatzen du. Bidezkoa da egoera aldatzea. Emakumeen eskubidea delako, eta gizarte osoaren onerako izango delako. Egoera aldatzea onuragarria izango baita gizonentzat ere. Horregatik, eta sexismoak eragiten dizkigun kalteak gainditzeko asmoz, berdintasuna oinarri duen gizartea eraikitzeko konpromisoa hartuko dugu. Banaka naiz taldean, emakumeek eta gizonek eskubide eta aukera berberak izan ditzagun, eta batzuon eta besteen ekarpenak eta beharrak modu berean balora daitezen. Eta horretarako, konpromiso hauek hartuko ditugu. Emakumeek sexismoaren aurka egindako aldarrikapenekin bat egingo dugu, eta bazterketa sexisten aurka egiten duten borroka oro babestuko dugu. Eta bereziki, indarkeria matxista gaitzetxiko. Gainera, jendaurrean eta modu aktiboan gaitzetziko ditugu halako bazterketa jarrerak, eta ez ditugu onartuko geure inguruan. Egoera, esperientzia eta jarrera guztiak aintzat hartuta, berdintasunik gabeko gizarte honi eusten dioten eguneroko balio eta jarrerak berraztertuko ditugu, eta beste gizon batzuei laguntzen saiatuko gara, aldaketa pertsonalen eta gizarte aldaketen bide honekin bat egin dezaten. Geure burua eta besteena zaintzeaz arduratuko gara, pertsonen osasunaren eta segurtasunaren aurkako arrisku jarrerak bultzatu ordez. Etxeko lanak eta familiakoak zaintzeko lanak geuretzak hartuko ditugu, baita gure izaera eraikitzeko bide gisa ere, eta bereziki, zaintzeko baimen, esedentzia eta lanaldi murrizketez gozatuko dugu. Askotariko sexualitatea lortzearen alde egingo dugu, mitori gabe, konpareziorik egin gabe eta ezer ezarri gabe. Elkarrekin gozatuz eta elkarri plazerra emanez. Sexualitate librearen eta sexu aukera zein sexu orientazio librearen aurkako jarrera ororen aurka egingo dugu. Geuren hortasuna libreki eraikitzen saiatuko gara. Rolak eta estereotipoak alde batera utzita. Geure emozioak eta sentimentuak oso-osorik garatzeko. Indarkeria ez dugu arazoa konpontzeko zilegizko tresna gisa sekula hartuko. Baztertu egingo dugu eta bide baketsuak eta elkarrizketa erabiliko ditugu egoera korapilatsuak konpontzeko. Euskal gizonon konpromisoa berdintasunaren aldeko apustu sendoa da. Beharrezkoa da, herritar libre, autonomo, zuzen eta soriontsuagoen gizartea eraikitzeko.